Aterkia eta txankletak. Belaunean mina, hainbat aplikazio eta esaera zaharretan oinarritzen gara eguraldia zein izango den jakiteko. Baina benetan aurreikusi dezakegu zein izango den Aste Santuko eguraldia? Aste Santuaren data urtero aldatzen da udaberriko ekinozioaren ondorengo lehen ilargi betearen arabera. Baina udaberriko hilabeteetan gertatzen da beti. Hori da, hain zuzen ere, eguraldi iragarpena egiteko arrazoi nagusienetako bat. Udaberriko hilabeteetan hainbat ezaugarritako airemasen arteko joan etorri handia gertatzen da, eta horrek kumulolimbo izeneko hodeierak eta indartsuak garatzen ditu. Hodei horiek 10 kilometro baino gehiagoko altuera har dezakete, eta arratsalde partean ekaitzak eragin ohi dituzte. Fenomeno horiek egun batzuk lehenago aurreikustea zaila da. Hain zuzen ere, airemasa beroen eta hotzen mugimenduak atmosferan zehar ezegonkorrak direlako. Eta adituek batzuetan ordu gutxi batzuekin aurreratu dezakete zein izango den eguraldia. Askok uste dutenaren aurka, zenbat eta zehaztasun lokal handiagoa, orduan eta okerragoa izango da pronostikoa, bereziki udaberriko trantsizio hilabeteetan. Horrexegatik, oporraldiak non pasatuko dituzun pentsatzen ari bazara, bada ezpada, biak eraman.